Kaixo hemen baikugan eta gaurko gunin gauz beste bideo baten eta gaurko gunin gauz Super Mario Odysseyren urrengo kapituluan aurreko kapitulua espoduz ikusi, pasatu, ikusi eta gero bueltau eta bueno, aurreko kapituluan erreinu berri batera heldu ginen eta erreinu honetan energilunak lortzen ibili ginen eta bebai, olagarro handi baten kontra burrukatu ginen. Burruka hori irabazi genuen eta lortu genuen multiluna. Eta multiluna lortu eta gero itxi gindun puntu honetan. Orduan, puntu honetatik jarraituko dugu gaurko kapituluan. Orduan, uste dut, orainik, esteko guzela energiluna guztiak, faltaiakuz 3. Orduan, bilatu egin barko duguz faltaiakuzen energiluna horiek. Erreinu no... Ez dakit nun dauen erreinu honetako, ez dakit nun dauen denda, ez dakit zetan abien. Vale. Holan. Ai, ama! Bueno, berriro bezaituko gara. Venga. Probatuko dugu kapirekin, vale? ¡Malau! ¡Amabost! Vale, energiluna. Eta ez da geratu. Ui! Amasei! Vale. Ui! Oita beratzi! Eta bederatzi, oso ondo, baina lortu dugu energiluna, Hori da garrantzitsuena. Gustatzen jate energilunak bilatzea, ze emototzu ukei bai, erreinua ezagutzeko, Ai, bale, txaron. Hartuko dugu, venga, ingo dugu egite. Hori da. Eta barrura. Vale. Venga, hori da. Uo! Vale, urartuko dugu barriro, Hori da. Onainon. Aurrera, onainon. Ui. Hori da. Gora. Venga. Bajatuko gara mendik, jungo gara onantza. Hori da. Eta horrein behar dugune da. Salto. Eta horrela. Hemendik, hori da. Ai. Bueno, energiluna bai. Baina egonda, kofre bat egonda, ezta? Hori da. Bajatuko gara hemendik. Vale. Super ondo. Orain, kontua da. Nun dau denda, eta geratziakun energiluna. Ai, ez duaz danak hartu. Jarriko dugu zuzen. Lortuko dut! Vale, lortu dugu. Orain, badekogu azkeneko energiluna. Gehiago badauz, vale? Uste bak edala nun dauen denda. Ustot ikusi dodala. Osatzuek dauz. Txau, probatuko dut. Ungonaz, ona, Ze ona! Vale. Orain ulertu dut. Orduan, saltu ingo du hemendik. Eta orain honi esker horko bloke hori zabalduko dugu. Vale, ez dakit hor zer dauen. Vale, probatuko dute. Beitu! Beste energiluna bat. Vale, oso ondo. Ez bat. Vale, orduan, orain, hori da. Orain bai, bergara hemendik, bajatu bergara hemendik, salto, hori da. Bajatuko gara hemendik, eta listo, badekugu beste energiluna bat. Horrek deko denda. Eski, ostras. Beitu zer dekon. Kusi zer dekon. Beste energiluna bat. Proba honekin, vale? Eta hemen erosialko dugu probako dugu hau, vale? Aldagelak egoten die, baina kasu honetan ez dut aldagelarik ikusten, orduan usteot Odysseyra joan marko garela, probatuko dugu, vale? Jungo gara Odysseyra. Hori da. Vale, txakur badago hemen. Vale, etorreko gara hemendik. Ez dut zaguzo Odysseyari energilunak emango, vale?
Ai, ezin azartu. Bueno, ez da eze pasetan, Estan denda topatzagatik gainera dendako energiluna bebai lortu dugu. Txan, hemen energiluna bada, bala. Ui, azkenin kapitulo honetan pilo bat energiluna lortuko dugu, Oh, bitu! Ai, ama! Kontuz. Imini behar dugu hau. Lehenengoa. Bat. Bi. Iru. Eta lau. Ah, vale. Osa, vale. Ulertu dut. Listo. Vale. Lortu dugu energiluna super errez. Gaurko kapituloan lortu dugu zia energiluna guztiak, behar dugu zen energiluna guztiak, vale? Orduan urrengo kapituloan, betiko moduan, emango dotzaguz odiziari eta joango gara urrengo errainura. Orduan, betiko moduan gustatu edin behatzue, emon like, arpidetu ez basauzi arpidetuta, eman kanpaitzori notifikatuak izateko, eta ikusiko gara urrengo bideo baten. Agur!